Hori, larritasun hori oso partekatua dela gizartea. Euskalgintzak, euskararen aldeko gizarte mugimenduak urteak zeramatzala honela modu honetan, hau da aldarrikapen eta protesta modu batean, kezka baten partekatze formatuan, manifestazio formatu batean kalera atera gabe, eta alde horretatik bada mugarri bat, zoritxarrez kezka batek eragindakoa. Mugarri bat bada. Baina ni batez ere azpimarratuko nuke herrietan ikusten ari garen mugimendua, ezta? Herri askotatik, gure sorpresarako gainera antolatu dira autobusak, Euskal Herri zabaletik, eta hori bera da, gure ustez, guk uste dugun adostasun sozial horren adierazpena, ezta?